Bueno, egun ondan hori, 9:30 ja pasoite izan da, eta dana prestukin da, hasiera emango ditzagu martxoko getxo kulturako artezkaritza batzordeari. Lehenengo puntuan ekiko genduken esango litzateke aurreko batzorde bileraren aktaren onarpena, espadekogu ezer, hau batez onartutzat emongo genduke, onartuta hau batez. Urrengo puntuen dekogune da Musikebar eta Algortako musika eskolako eraikin eta instalazioen erabateko bermedun mantentzi integraleko zerbitzuaren kontratua luzatzea. Deialdiagaz batera joan jatzue dokumentazioa, eta oin urtebi pasatu ganduan artezkaritza batzordetik lizitazio hau. Beraz, hau izango litzateke, kontratu urtebiko epe hori amaitu da, prorrogatu behar dugu beste urte betez, Musikebarrik eta bai Algortako musika eskolak euren eguneko mantenimentu lanak egin eta gauzatu alizateko, eta beraz, kontratu horren urtebeteko prorroga da dakarguna onartzera. Ez dakit honen inguruan, bai, Ibon? Bai, guztatza daukau. Hau da, boskatu beharreko puntua. Bai. Boskatu beharreko puntua baldin bada, eta gaur martxoaren 19an baldin bagaude, zergaitik esaten zaio enpresari martxoaren 10ean kontratua luzatzeko tramiteak hasiko diala. Eta ez etxateatzen baldin badamen, hori da daukadan zalantza. Hori da, beti prorrogo bat ekartzera da torrenean, enpresaren adostasuna behar da, beraz esaten jakona da, tramiteagaz hasten garala notifikatu egiten jako. Ja, baina gure ikusko. Gertatu ikean, enpresa horrek esatzea uko egitea prorrogari. Beraz, uko, gertatu daiteke eta gertatzen da, beraz, uko egiten badeutxo prorroga hori ejekutatzeari guk ezin dugu espedientea. Bai, hori ulertzen du. Dena den, normalean, enpresak behartuta hobe prorroga onartzea, baina hortaz aparte esaten duana da, ulertzen dut enpresari hori esateko beharra. Ez duana ulertzen da, enpresari, prorroga hori egiteko lehenengo pausua baldin bada, artezkari batzorde honen bosketa, zergaitik esaten zaion enpresari hori, artezkari batzorde honetan bosketa eman aurretik. Hori da ulertzen ez duana, ez enpresari hori esatea, baizik eta enpresari esan zaion momentuan, edo hau ona ekarri da momentuan, bat edo dia. Arrazoi bakarra da, uko egiten badeutxo enpresak prorrogari, guk ezin dugu ekarri espediente hau artezkaritza batzordera. Ez daukat polemizidatzeko nahi, baina zuen normalean enpresari hori esaten diozuenean, badakizue aldez aurretik enpresak baietxe edo ezetxe esango duen. Enpresak martxoaren 10ean uko egiten badio prorrogari, arazo badokazue, ez daukazue lehiaketa prestatuta, kontratu ateatzeko garaiz. Berez, aldez aurretik badaukazu informazio hori. Hau da tramite bat. Eta horren, esaten duguna da, gure ustez, tramite horiek egin behar direla gutxieneko formak mantenduz. Eta tramite horren lehenengo pausua, artezkari batzorde honen baiezko bosketa baldin bada, edo onarpena baldin bada, egin dadila horrela. Hau izango da lehenengo luzapena, bigarren luzapena behintzat egin dadila horrela. Enpresak ez etxezaten baldin badu, martxoaren 10ean zuek arazo badakazue. Martxoaren 31an bukatzen da kontratua, edo apirilaren 4, okerrez banago, eta ez daukazu enpresarik hori itxeko. Orduan, berriro faktura ez dakin hori joan behar dien. Orduan, eskatzen dugun gauza bakarra, eta ez da beharakin ez egitzeko da, urrengoan behintzat, formak edo epeak mantentzea, lehenengo pausu hau baldin bada, eman da dio lehenengo pausu. Zuek aldez aurretik badakizue enpresak onartuko denara ez. Beraiekin harremanetan zauderako, eta etxe ingo duzulako, eta normala denez. Bestela aurkituko zarete arazo batekin, hori egiten dugun eskari bakarra. Bale, nik ere ez dut jarraituko azaldutakoa, baina, beraz, beste inok beste ezer badauka esateko? Beraz, boskaketara pasatuko gara, prorrogaren aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, EH Bildu eta Alderdi Popularra, eta kontrakoak Elkarrekin Podemos. Beraz, onartuta geratzen da prorroga.
Hurrengo puntu izango litzateke 2024ko laugarren hiruhilekoari dagokion berankortasun txostenaren kontuen motea. Bueno, ikusiko zenduen moduan, deialdiagaz batera txosten bi joan jatzuez, bata musika eskolari jagokona eta bestea kulturretxeari jagokona. Bueno, hau jakindakizun moduan, azkenengo 3 hilabetean orain dino erakunde bi zidan, edo erakunde bi ginean, orain bat gagoz. Beraz, horregaitik txosten diferente bitan dagoz, eta metik aurrera beti izango dira ja, txosten bakarra, erakunde bakarra danenean. Beraz, getxo kulturatik hasiko naz, ikusiko zenduen moduan txostenean, ondorioetan, ondorio esatzen dana da, ordainketen 100% lege epen barruan egiten dela, bigarrena, epe barruan ordaindutako fakturen 93,34 erregistro dataren ondoreko 30 eguneko epearen barruan onartu zirela, kulturretxearen ordaintzeko batazbesteko aldia aztertutako aldian 4,76 egunekoa da, 3,76 egunekoa eta 4,86 egunekoa urria, azaro eta abenduan urrenez urren. Eta 2024ko laugarren hiruhilekoaren ordaintzeko batazbesteko aldi globala 4,49 egunekoa izan da, gehienezko muga gisa ezarritako 30 egun baino gutxiago beti ere. Beraz, diskortzu egiten dugu tramite honek behin fakturak aurkeztuta hornitzaileek. Eta hurrengoa izango litzateke musika eskolarena, eta honetan ondorio estatzen dena da, ordainketen 100% lege epe barruan egiten direla, epe barruan ordaindutako fakturen 100% erregistro dataren ondoreko 30 eguneko epearen barruan onartu direla, Andres Isasi musika eskolaren ordaintzeko batazbesteko aldia aztertutako aldia 6,41, 14,86 egunekoa eta 6,86 egunekoa izan direla urrian, azaron eta abenduan urrenez urren. Eta 2024ko laugarren hiruhileko ordaintzeko batazbesteko aldi globala 9,44 egunekoa izan dela, gehienezko muga 30 egunak direnean. Beraz, hemen EP eta bizkortzu. Pregunterik edo barri emote honen puntuan, ez badago, presidente Andrearen informazio atalera joango nintzateke, ohiko moduan, lehenengo biak programazioaren ingurukoak dira, bata da orain arteko programazioaren inguruko informazio datu eta zenbakiak, eta hurrengo izango litzateke programazio aurrerapena. Honek guztia deialdiagaz batera joan jatzuez, eta ohiko lez, urtean zehar edo hilean egiten dugu ohiko programazioa daukaguz, baina apirilekoan aipagarrenak izango litzateke liburu azoka daukagula, badakigu normalean liburu azoka San Jorge egunearen inguruan izaten dela, baina San Jorge eguna aurten aste santu eta Pasko aste bitartean dago, beraz herriko liburu dendek eskatu deuzkue, eurek eskatuta, dataz aldatzeko bestera herrian ez dalako herritar askorik egongo, askok eta asko, segurantzean oporretan joango diralako edo garelako, ezta, momentu horren baten. Beraz, bezeroak eukiteko asmotan, eta eurei laguntzeko asmotan ere, adostasun bategaz datak egokitu dugu. Bestalde, aste santu eta Paskua etorrita, orain dela urte pare bat hasi ginen moduan, kampus berezi batzuk egiten hasi gara, batez ere gure herriko umeei zuzenduta, ezta? Umeak oporretan dagoz, gurasoak ez da bezetan beti egon behar oporretan, eta aizi kultural eta ezitzaile baten espiritu barruan, ikusiko zenduen moduan, ekaineko azkenengo astean, Pasko astean eta Gabonaldian, kampus berezi batzuk egiten hasi gara, eta kasu honetan, apirilean, Pasko astean, zinemaren inguruko kampus batzuk egingo dugu, umeek era divertigarri eta ezitzaile baten, zinema zelan garatzen dan, zelan egiten dan, zelan gauzatzen diren, hau da, barruko tripak zelan egiten diren, ikasi dagi esan, ez da? Ez bakarrik joan zinemara, pelikula bat ikusi eta kitxo, ez?
lehenengo tailer batzuk, zelan egiten den zinema ikasi dagien, eta gero arratsaldean aukera eukiko dabe, pelikula era dinamizatu baten ikusi ahal izateko. Hau da, nagusi ikasi egiten den moduan zineforum bat, antzeko zeo zer, baina umeei egokituta eta zuzenduta. Eta gero, apirilean, hilabetea amaitzeko, nazioarteko dantzaren eguna eukiko dugu, apirilaren 27an, hauei jakindakizu moduan, herriko dantza akademikaz eta dantza taldekaz antolatu egiten dugu, eta aurten igaz aretan egin zen, aurten Algortan izango da. Orain dino gauza batzuk zehazteko daukaguz euren artean ere adostasun batera heltzeko eta euren gustura egiteko, eta orduan badago eginda, baina detailetxuren bat falta da orain dino, eta euren artean lantzen dagoz zelan gura daben gauza batzuk egin, baina apirilaren 27an eukiko dugu dantzaren nazioarteko eguna. Honen inguruan ez dakit pregunterik dagoan, ez badago, hurrengo puntura pasateko naz, Getxoko sortzaile deialdia, hau da, orain dela, 3 urtez sortu genduan deialdi bat da, eta deialdi honen asmoa da, gure herriko sortzaileak laguntzea eta sormena sustatzea. Deialdian ikusiko zenduen moduan, 7 disiplinatan daukagu bananduta dagoan aurrekontua, aurrekontu globala 150.000 euro dira, beraz 7 disiplinatan sartzen dira proiektuak, batzuk dire sorkuntza eszenikoak, beste ikus-entzunezko lanak eta bideoklipak, musika sortzea, literatura lanak eta ilustrazioa sortzea, hezkuntza proiektu kulturalak edo bitartekaritzakoak sortzea eta garatzea umei eta 16 urtetik berakoentzako proiektuak, obra bisualak eta plastikoak sortzea, eta gero 7. hori da, apur baten miscelánea dana, ez dana sartzen ez da disiplina baten, beste zeo zer badago disiplinaren bat ez dagoala hain garatuta orain dino, baina sortzen dagoala disiplina hori, edo mix bat dalako, edo ez dalako egokitzen baten edo bestean, aukera dauki sartzeko, mixtelania horretan, ez da? Eta, hortik urtengo dabe hainbat eta hainbat beka, eta, hor dago zepean orain dino, apirilaren akabur arte dauki aurkezteko proiektuak eta ia zer sortzen da ben. Honetariko deialdi honen gauza interesgarri bat da, emetik sortzen diren hainbat proiektu kate osoa betetzen dabela, eta azkenean, lehenengo dago sormen fasean eta gero exhibiziora pasatzen direla, edo liburua publikatu egiten dela, edo partitura sortu dan musika hori interpretatu egiten dela, eta orduan hori gertatzen danean deialdi honen emoitza zoragarria da. Beraz, animatzen dugu herriko sortzaile guztiak honetan deialdian parte hartzera. Honen inguruan pregunterik edo, ez badau, urrengo punture paseko nintzateke, txosnen deialdira, martxoan gagoz, orain dino jaiak hasteko dagoz, baina aurreko lan guztiak egin behar dira. Eta, honetan bere, txosnak jartzeko deialdia luzatuta dago, eta, deialdiagaz batera joan jatzue txosneroentzako deialdia, epe bitan banatuta dago, bata apirilaren 7 arte, San Isidro eta San Isidro jaietako txosna jarri dagi esan, eta gero maiatzaren 12 arte, gainontzeko urte osoko jaietan txosna jartzeko. Hor deialdian azaltzen da, jai bat kotzak zenbat txosna edo jartzeko aukera eukiko da ben, eta gero balorazio irizpideak eta barrere, deialdian daukazu ez sartuta, ikusteko zelan baloratzen dan, zelan egokitzen jakon klub edo alkarte bakotzari txosna bat eukiteko aukerea.
Bai? Bai, azken horri aldean, guk ikusten dugu hor, badagoela txonden egiteko debeku bat, ez dugu laguntzat ematen. Gauza bada txondetan ezin dela arauen kontrako publizitaterik egin edo ekintzarik egin, baina ja, txondetan ezin dela publizitatea egin, ezea da, udalbatzak onartutako udalplanen aurkakoak diren ekintzak, berdintasun plana, gazte plana, drogamenpekotasun plana eta emigrazio plana, euskara plana, eta abar luze bat, eta abar luze horretan, esate baterako, sartu daitekela apoa, udalak onartu dezaken beste plangintza bat, eta ez dugu ulertzen, ulertzen dugu, baina ez dugu babesten, udalak zentzu horretan adierazpen askatasuna moztea, hau da, txonda batean jarri nahi baldin badute apoaren kontrako marifa baten kartela, zergatik ezin dute jarri. Eta hori da justu hemen jartzen duena, bekatzen zaiena. Emakumeen kontrako, udaletzeko bardintasun planaren kontrako ekimen bat jartzen badabe, bardin. Ez, bardin ez, emakumearen kontrako biktimen arloan eta hainbat arlotan badau araudi bat, badauz lege batzuk, eta lege horien kontra eta nien naz esaten adibidez hemen jartzen duen arau uste oso larritza joko da pertsonen identitazioen aurkako kartelak eta simboloak erabiltzea terrorismoa babesten dutenak, hori ez dut zalantzan jartzen. Horretarako badau arau bat, eta berez, txonetan araudia edo onartutako arau baten kontra ados egon ala ez egon kontrako ekintza egiten baldin badira gauza bat da. Baina beste gauza bat da, txonetan debekatzea udalak dituen plan batzuen kontrako manifestazioa, zekaro. Eta barro horretan, zekaro, hemen jartzen duena da, berdintasun plana, bale, euskara plana, bale, baina bale, gure ikuspegitik. Osea, nik onartzen diet, beste motatako elkarte batzuei euskararen kontrako politiken kontra adierazpenak egitea. Eta onartuko nieke hori. Baina, immigrazio plana, bale, beste kontu batean sartzen gara hor. Baina ja, eta bar luze horretan, horrek esan nahi du, txondetan ezin dela udalak egite dituen gauza kritikatu. Eta hori, guretzako da, adierazpen askatasunaren kontrako neurri bat justifika ezina. Osea, erabat justifika ezina, ze ez da inolako legerik hori babesten duenik. Ze, emakumeen berdintasuna, immigrazioen berdintasuna, euskararen berdintasuna, biktimen duintasuna, guzti hori arautzeko badauz legeak. Eta zentzu horretan legeak ez badira betetzen, legeak ez dira betetzen. Baina beste gauza bada, udalak erabakitzen dituen politiken kontrako adierazpenik ezin dela egin. Hombre, hori ez dugu ontzat ematen, osea, ez dugu ulertzen. Bueno, ulertzen bai, zergaitik egiten den, baina uste dugu txarto egin dagoela. Osea, adierazpen askatasunaren kontrako puntu badela nabarmen gainera. Nik daukadan kontzeptua herriko jaien inguruan da, herrian jai egin behar dela. Eta zabik berbea eskatu dozte? Bai. Goten baldin badoztezun, noski. Nik bakarrik zehaztuko dut ikuspegi teknikotik, oinarri hauek aspaldikoak dira, sekula ez dira atal hori zehazki, ez da aldatu azkenengo urteetan, baina esango dizut kultura etxeak hartu zuenetik jaien antolaketa horrela egonda, eta ikuspegi tekniko zorrotzetik eta aztertzeko ni ondo diozun moduan adierazpen askatasuna oinarrizko eskubide bat da eta horren aurka ezin dugu joan. Eta gainera hurrengo puntuak esaten du, adierazpen oinarrizko edozein eskubide urratzea ez dela zilegi. Zehazki esaten duena puntuak da, udalbatzak onartutako udal planen aurkakoak diren egintzak. Bai, eta gaztelaniaz horretan publicidad de actos que vayan en contra. Iritzia ematea ez da aipatzen. Hau da, alde horretatik kartel batek iritzi bat edo adierazpen bat egiten baldin badu ikusi beharko da, baina nik neuk eta interpretazio tekniko bat eginez, txosten juridikorik eskatu gabe eta idazkari anderea ere hemen dugu, nik neuk esango nuke, nik horren nuke ikusiko. Hemen gertatzen dena da, horrek nolabait sustatzen badu horren aurkako ekintzaren bat, hor ikusi beharko da zer gertatzen den. Besterik ere, nik bai ulertzen dut, agian buelta bat edo berrazterketa bat egin behar dugula. Oinarrian nik ulertzen dut paragrafo horren ispiritua zala, udalbatzak onartzen dituen planak gehiengoz udalerri honentzako onargarri edo onuragarri diren heinean,
babestu beharrekoak direla, nik ulertzen dut adierazten duzuna, eta gian eta bar horri buelta bat eman altzaio, eta zehaztu. Edo nola ere, zuk aipatzen duzun kasu zehatzerako niri eskatuko balitzait arduradun tekniko moduan esateko aizue, txosna batek adierazi du apoaren aurka dagoela, edo gure herria ez dakiz zer, edo nik uste dut, kasu horretan, nik adieraziko nukena dela, adierazpen askatasunaren baitan inoren aurkako egintzarik ez duela sustatu, iritzia adierazi duela, tal, edo nola ere berriz diot, ez diot ikusten aurkako arazorik kasu horretan, hurrengo urtean edo dena delakoan buelta emateko. Bukatuko dute esan hori, paragrafo honek ez dakitzen bat urte dituen, baina behintzat 2018an Gazteria ataletik jaiak pasatu zirenetik, hor egon dira bai hori, bai hurrengoa. Bale, ez dugu katzen paragrafo hori aspaldi dagoela hori, eta oraintxe konturatu gara horretaz. Horrek ez dio zilegitasun, aspalditik egoteak ez dio zilegitasuna ematen paragrafoari, soilik ematen dio antxinetasuna. Hortaz aparte, gauza bada, zuk teknikari bezala egin dezakezun interpretazioa, baina zuk teknikari bezala ez zara betirako, izan teknikarien aldaketak egoten dira, beraz, interpretazio aldaketak egoten dira. Eta bar horretan, eta naizta osoko bilkuretan hartu erabakiak, eta ustez erabaki horiek herritarrentzat edo herritarren gehiengoak hartzen dituela onuragarriak bezala, horrek ez du esan nahi erabaki horrek ezin direla kritikatu. Eta zentzu horretan gutxiengo batetik kritikatu daitezke hainbat puntuak. Horregatik guk zalantzan jartzen dugu lehenengo paragrafoa, ez bigarren paragrafoa. Eta lehenengo paragrafoan jartzen baldin bada, esate baterako, apo hau borrokatu egin desobedientzia zibila, hori izan daiteke udalak onartutako plangintza baten kontrako ekintzen publizitatea. Eta zentzu horretan guretzako iruditzen zait, adierazpen askatasunaren kontrako puntua da hori. Orduan, hau argitaratuta dago, hau ez dago aldatzerik. Baina, zuk esan duzun bezala, bai eskatzen dugula aldatzea. Hau da, eta bar horrekin adibidez konpondu daitezke gauzak. Nik zalantza dauzkat, nahiz eta ni euskararen plangintzen alde egon, nik ere onartzen dira beste batzuei ez egotea. Alde hori ez egotea. Eta euskara plangintzak kritikatu ahal izatea. Hori ere onartzen dira. Zentzu horretan, eskatuko genuke, buelta bat ematea horri. Jasota, hurrengo puntua, galdezkeak, idatziz ez dugu bat ere jaso, ez dakit batek horik dagoan. Bai, Xabi? Sí, quería hacer una pregunta relativa a las contrataciones del personal del Euskaltegi. Corrígeme corrígeme después si me equivoco, pero por lo que tengo entendido, hasta ahora, para cubrir jornadas parciales que quedaran libres, bien por una baja laboral, bien por una reducción de jornada, se recurría en primer lugar a personal que ya estuviera trabajando en el Euskaltegi, pero que tuviera una jornada compatible, es decir, que no fuera una jornada completa y que además por horarios fuera compatible con esa jornada que quedaba con necesidad de ser cubierta. Y lo mismo se hacía para los contratos de relevo, que no son una jornada completa. Sin embargo, se nos ha hecho llegar o se nos ha comunicado que en el último claustro se comunicó la decisión de que eso ya no iba a ser así, de que las jornadas parciales que quedaran libres ya no iban a ser cubiertas en primer lugar o prioritariamente por el personal que ya estuviera trabajando en el Euskaltegi, sino que se iba a recurrir siempre a personal nuevo, digamos, bien sea de la bolsa o bien sea de bolsas de otros ayuntamientos o en última instancia de Lanbide. Entonces, bueno, quería saber si eso era así y conocer el motivo de ese cambio de directriz. Vale, a ver. Ahí es un trámite meramente técnico, lo va a explicar Xavi, pero se sigue haciendo igual que se ha hecho siempre en base a las compatibilidades de los horarios. Cuando a una persona que está a media jornada haciendo, por ejemplo, el contrato relevo de alguna persona que se está jubilando, si sus horarios de clase son compatibles, o sea, es decir, si a quien tiene que sustituir o relevar para ampliar la jornada hasta el 100% no son las clases a las mismas horas,
se le ofrece a esa persona. Si se coincide en horario, porque la persona a quien estaba relevando tiene clase de 10 a 11 y a la otra persona que se le va a relevar también tiene clase de 10 a 11, esa misma persona no se la puede dar. O cambiamos los horarios a todos los alumnos y alumnas del Euskaltegi para que eso sea posible o no se puede dar. Pero bueno, Xavi te especifica mejor, ¿vale? Por ser muy exacto, el Getxo Cultura sigue la normativa en este aspecto, ¿vale? Lo que quiere decir que a priori tenemos que recurrir a la bolsa de Euskaltegi, del aula de cultura o del propio Euskaltegi. Luego la normativa igual que en el ayuntamiento, a municipios de más de 50.000 habitantes, posteriormente diputación, sino gobierno vasco, sino cualquier administración pública, y en última instancia podemos recurrir a Lanbide. Por decirlo como muy rápido, ese es el proceso, ¿vale? De ahí en adelante el proceso es el siguiente: cuando se genera una baja o una ausencia, la dirección del Euskaltegi tiene que hacer un informe de necesidad, y en ese informe efectivamente tiene que explicar la compatibilidad, ¿vale? Depende de la contratación que sea y el tipo. Puede ser si es una vacante, lo que se ofrece, por ejemplo, la compatibilidad es más relativa. Es decir, si estamos en un inicio de curso y todavía no hay clases adjudicadas, y la compatibilidad es más contractual que laboral, en el sentido de que, imagínate, tenga un contrato, si esa persona previamente tiene un contrato de relevista, tiene una serie de condiciones con una serie de fechas, una serie de requisitos, y ella tiene que tenerlo en mente. Entonces, ese informe es el que tiene que justificar esa contratación concreta. En el último claustro del Euskaltegi se ha hablado de varias sustituciones, ¿vale? Porque la realidad de estos momentos es que tenemos un cambio, un relevo generacional enorme en el Euskaltegi, porque se creó en el 85-86 y pues llega el periodo de la vida laboral del profesorado, y muchos, pues uno se jubila ahora a principios de abril, otro a finales de abril, otro en junio, y claro, eso con todo el percance que puede suponer al alumnado. Entonces, efectivamente, hicimos una reunión previa, y a través de contrataciones distintas, ¿vale?, vamos a abordar todas esas situaciones. ¿Por qué distintas? Bueno, porque si una persona se jubila el 8 de abril, que la Semana Santa está inmediatamente después, ¿sí?, desde intervención o desde la previsión del gasto económico, lo que se nos va a decir es, bueno, a esa persona se le pagan las vacaciones correspondientes, la siguiente contratación que sea a partir del 27 o 28 de abril, porque la Semana Santa no hay clase, ¿vale? Entonces, y eso nos genera un tipo de contratación. La persona que se jubila el 28 de junio, se termina el curso el 30. Pues a priori lo que se prevé y está recogido en normativa es que el propio profesorado puede sustituirse, tiene unas horas previstas para eso, pues se prevé de esa forma. Hay una tercera contratación que es de una persona que se jubila el 19 de junio. Intentamos decir, ¿y del 19 al 30 hay que buscar a alguien? Pues en este caso sí, hemos decidido que sí. ¿Por qué? Porque es la profesora que da C1 y todos los exámenes de AVE del C1 son del 20 al 30 de junio. Si dejáramos al alumnado desprovisto de profesor, creo que vendrían las quejas en masa y no es nuestro cometido. Por tanto, pero sí lo que hemos hecho es, en previsión que del 1 al 24 de julio tendremos que dar clases intensivas para las que tendremos que hacer una contratación adicional, hemos acordado hacer una contratación que vaya del 20 de junio al 24 de julio. Entonces, en cada una de esas casísticas, cuando se decide cuál es el servicio, se ve el personal del Euskaltegi si puede o no realizarlo, por la compatibilidad que tú mismo has mencionado, pero hay un añadido, y es, si alguien se jubila y tenía un relevista mientras tanto y ya no está, pero esa persona está en la bolsa de trabajo más arriba que otra persona que pueda estar dentro, la normativa dice que hay que llamarle a la persona de la bolsa. Entonces, a lo que me refiero es que cada caso, si una persona que ha estado trabajando con nosotros de relevista y su contrato ha terminado y es porque se ha jubilado la persona y está de activo en la bolsa, se declara como demandante activo de empleo en la bolsa de trabajo, ¿vale? Y está, imagínate, la primera persona de la lista, es a quien hay que llamar, ¿vale? Entonces, cada uno de los casos requiere un distinto. En estos momentos la realidad es que las bolsas de trabajo de todas las Euskaltegis del territorio están vacías,
tenemos grandísimos problemas para sustituir profesorado, suele generarse a finales de curso, que vuelve a quedar gente libre para poder hacer los intensivos. Entonces, por eso lo que hemos hecho es avanzar mucho, adelantar mucho, porque además en intervención cada vez nos necesitan más tiempo para hacer todas estas gestiones. Entonces, si quieres ya en algún caso concreto que se os haya trasladado de, oye, se nos ha indicado en este contrato concreto, no tengo ningún problema en explicarte. Ya te digo, yo mismo acudí al claustro para indicar que estábamos en una situación muy inusual. Tenemos 3 personas que se jubilan prácticamente en 3 meses y solicitudes de contrato relevo en ese mismo periodo. Estamos hablando de que igual se podría cambiar de repente el 30% de la plantilla de un euskaltegi. Entonces fui para explicar que vamos a cumplir la normativa, que vamos a intentar aprobar todo aquello que se pueda, que los contratos relevo los estudiaremos, etcétera. Y ya te digo, en cada uno de los casos son casos distintos lo que hemos planteado. Y de hecho hemos planteado que el año que viene adelantemos un poco la matriculación para intentar prever desde la parte de recursos humanos todas las necesidades. Vale. No, la duda no la planteaba por un contrato concreto, no, o sea, no desconozco si hay uno que se jubila en abril, en junio o cuando fuera, sino por una directriz general que, bueno, se nos había comunicado que había cambiado. O sea, por lo que he entendido, si, por poner un ejemplo sencillo, si hay una persona contratada al 50% y está dando cursos a la mañana y hay un requisito de personal también por 50% de jornada para la tarde, ¿qué hacéis? Primero habláis con la gente que ya está trabajando y tiene una jornada compatible, o tenéis que tirar de la bolsa en orden? Y si cuadra bien y si no, no. Según el contrato, como te he dicho, si es una acumulación de tareas, por ejemplo, para un periodo determinado del 28 de abril al 30 de junio y hay una incompatibilidad horaria, ahí la ley sí permite que la responsable, que en este caso es la directora del euskaltegi, diga: esta es la relación de personas a las que se podría llamar, pero esta es incompatible porque la labor que está realizando en estos momentos no se corresponde con la oferta. Claro, pero ¿vale? esta que elegís primero, ¿qué la elegís? ¿De entre las personas que están trabajando en ese momento o por orden de lista? Pues ese es depende del momento. En estos momentos, en este momento y a día de hoy, sí que puedo decir que no hay nadie pendiente en la bolsa de trabajo y por tanto la lista se inicia con el personal que en estos momentos está activo. ¿Pero por qué te digo esto? Porque dentro de 2 semanas se jubila una persona. Y eso puede cambiar totalmente las circunstancias. Entonces según el momento de la necesidad y del informe, se recurre a la normativa. Ya te digo, a priori, como en la bolsa en estos momentos no hay nadie, la lista la genera el personal que está dentro de la casa. Y en caso de que todos ellos digan que no, tendríamos que ir a otra bolsa, a la Lanbide, tal y como he explicado. Pero no quiero darte una respuesta que pienses que es firme, porque el 7 de abril, si no me equivoco, es la siguiente jubilación. Y en ese momento habrá una persona que ha sido relevista hasta entonces que causará baja y se irá a la bolsa, no tendrá trabajo a priori, ¿vale? Entonces eso volverá a cambiar las circunstancias y tendremos que revisar, porque puede pasar además que en algún caso, llamemos a quien no corresponda, haya una reclamación, se vea y si se corresponde se tendrá que echar atrás el proceso entero y se le ofrecerá el contrato a quien corresponda, ¿vale? Entonces, a priori, a día de hoy, según los datos que puede haber, como no hay nadie más en la bolsa, ¿vale? Iría con el personal de dentro. Pero lo vuelvo a decir, según la oferta de trabajo y el tipo de contrato, si es una acumulación de tareas, por ejemplo, que es un contrato para una duración muy determinada o un contrato de obra para una obra específica, ahí sí que la compatibilidad es más exacta, porque necesitamos que se haga esta obra concreta o esta acumulación de tareas y por tanto igual esta pieza no nos vale. Si hay alguna que sí, que es el caso, en lo que hemos previsto, lo que nos va a causar es eso, es que haya gente a la que sí se le pueda ofrecer eso. Porque el informe de necesidad de la directora del euskaltegi lo que explicará es que el percance que podría suponer cambiar todas las clases cuando aproximadamente quedan 8 o 10 sesiones para finales de exámenes, etcétera, nos haría dar un servicio deficiente y es lo que no podemos permitir. Claro, es que según lo que tenía entendido, lo que he explicado al principio, o sea, un poco me sorprendía la supuesta decisión que os he comentado precisamente por eso, ¿no? Porque al final recurrir en primer lugar a personal que ya está trabajando da continuidad al alumnado porque siga teniendo el mismo
profesor y también continuidad al personal dentro del Euskaltegi, ¿no? Sobre todo si es en un momento como el actual que va a haber pues, casi el 30% de personas que va a cambiar en el próximo año. Vale, o sea que es también una cuestión de compatibilidad del tipo de contrato, ¿no? Que sea una vacante, un relevo o un contrato de fin de obra. Y más cuestiones laborales que te podría explicar. Los contratos relevo tienen una serie de cotizaciones que al acumular dos pueden generar una serie de problemas en la seguridad social, etcétera. Tiene como otro contenido, pero efectivamente nosotros somos los primeros que si podemos mantener al mismo personal, dar estabilidad, etcétera, abogaremos por ello, pero cumpliendo escrupulosamente la normativa. Vale, de acuerdo. Gracias. Ez badago besterik, amaitu izaten mongo dugu martxoko batzordea. Eskerrik asko.